joan efeita da, nerekin egiten duen lankidea, eta aldi berean laguna, filosofiako irakaslea, ikate arduraduna, eta ni biologiako irakaslea, Asugarri Esteban, Donostian, DBH eta batxilerko ikate. Ondo ez duzu, lankideak izan arren lagunarea. Bueno, gure helburua da pixkat, zuei aurkeztea ze herramienta erabiltzen egun trukaketa aurrera eramateko, trukaketa berezi bat. Gure ikastolan proiektu, trukaketa proiektu luzea urteak badara matzago hori egiten, baina azken urte honetan martxan jarri dugu trukaketa proiektu espezifiko bat ingurumenarekin lotua dagoena, eta aprobetxatzen dut, suskribatzeko Jose Manuk esan duen guztia egia dela. Ez, sufritzen dugu maila baten eta disfrutatzen dugu aldi berean. Orduan ingurumena importantzia berezia eman nahi diogu, benetan borroka handia eta lehen esan dut dela zoro batzuk egon behar dute horren alde ikastetxe guztietan ere, eta horrexegatik esplikatzera gatozkizue, ba, bueno, gure proiektu. Bueno, hamentxe argazkia jarri dugu ez erakusteko sari ba genula, baizik gure ikastetxean zuzendariak esan zuen ezun proiektu daltaz miraz. Orduan erabaki zuten ere idatzia ikastolako altuna. Ikusten dut bezala altueran, ba, hor, eskubidik hasi eta bigarren anin ez. Orduan, bueno, gure proiektu nola eratzen da, nola sortzen da. Inguru gelan bitartez, eskaera bat egin zuten ikastetxe guztiei, proiektu transfronterizo bat martxan jartzeko. Guk hartu genion testiguari eta harremanetan jarri ginen Perpiñan ondoko Teza herriko nekazal eskola batekin. Zertarako, proiektu bat eraikitzeko eta proiektu hori aurkezteko Pirineotako lan komunitateen sarira. Orduan, printzipioz, harremanetan jarri ginen, ikastetxe horrekin, eta lehenengo lana izan zen diseinatzea proiektu horrekin. Eta proiektuak zazpi erronka, edo zazpi erronka ba, erantzuteko sortu genuen, proiektuaren zen bezala, ba, garapen jasangarriaren ezagueren eta baloreak indartzea, gure ikasen artean eta gure eskola komunitatean, atzerriko hizkuntzen gaitasun hobetzea, gure ikastolan, DBH batetik horrela frantsesa ikasten da, nazioztarendiko lankidetza bultzatzea, Europako nortasunaren sentimendua, baita euskal kultura Europan ezagutaraztea, ikateak erabiltzea, ezinbestekoa zen, zer urruti geunden, orduan ez bakarrik bi asteko bisita, baizik eta kurtso osoan zehar zerbait egitea, eta gazte, ikare ezagutzea, beste kultura bateko gazteak ezagutzea. Eta zazpi erronka horiek badagoan katan, finkatu genituen, alde batetik online prestaketa, beste eskolako irakasleekin komunikatu behar genuen eta prestatuz, bueno, gure plataforma gure erabiltzen dugu tamatara, baina beraiek plataforma hori duten ezagutzen, orduan prestatu behar genituen, hasi horretik. Online, gero online lan gure ikasle eta ikasle katalanekin, lan egin zuten, bizitak hasi horretik, bestalde bizitak, bizita fizikoa beraiek, eta azkenik, ba, evaluazio lan. Eta guaz banaka, gure esmoa dut osin dutan enfokatzea gaia eta gero ja herramienta. Eusiko dugu, hemen ikusiko zuen lan guztia, herramienta bakar bat egin egin aran dako, Moodle, plataforma, aizuzan. Lehenengo, online prestaketa. Kontuan izan, kontaktuan jarri gala, angur ikastetxeko irakaslekin, irakasle hauek ez zuten ezagutzen Moodle, ez gintuzten ere gu ezagutzen, beraiek ezagutzen ez genitzen bezala, eta orduan harremanetan jarri gina. Proiektua diseinatu behar da. Hasieran emailez egiten genuen, gero komentatu genien haber Skype zuten, etzekiten zertzan, martxan jarri zan, bi egunetan Skypearen bitartez egiten genitun bilerak, eta gero plataforman trebatzeko irakasle horiek, erabiltzen genuen programa TeamViewer dala azkenean kontrol remotoa, beraiek irekitzen zuten gure webgunea eta gure txetik, eskolatik, barratu jamonitzen genuen, da esplikatzen genien gauzak nolatzen. Orduan, erraminta honek ematen ditu aukera pila bat, erraminta multiuz ez batenak izan dugu, laban gorritxo horiek ateatzei ala mila historia, bueno, antzeko gauza. Erraminta ugari ditu, bana-bana pixkat esplikatzen kuminan nango irakaslei, eta poliki-poliki hori dinamizatzen kuminan, eta ja erabilpena egiten. Poliki-poliki esan nahi dut, hasieran erramintatxo bat, eta handikur aurrera beste bat, eta pixkat ja sartzen kuminan historia horretan. Bilera periodiko batzuk egiten genitu, astean, bi astean, behin edo bitz
itzeginean eskaiparen bitartez, eta ja hasizian sartzeatzen pixkat, guia ba genera man, zenbat urtekoan, gero sartu ginean ja irakasleak pixka trebatuta zeudela, ja ikaslekin lanak egitea. Eta lan hauek banatzen ditugu biatan nagusitan, hau da, bisita aurretik egindako lanak, bisita esaten dugunean da, trukaketa presentziala, aste betez beraiek Euskal Herrira etorri, eta aste betez gu, han Kataluniako beraien herrira joan. Orduan, aldez aurretik, gero aipatuko ditugu poliki banan-banan pixkan olakuntzian, baina lan batzuk ja egiten hasi ziren beraien ikasleak eta gure ikasleak. Denak matrikulatuak gela berean. Gela virtual bat, ba, kasu honetan 48 ikaslekin. 24 gureak, DBH4 ikasturtekoak, eta beste 23 beraienak nekazal eskolako ba, adin bereko ikasleak. Eta ondoren, bisitan ondoren, ba beste lan batzuk egin izan ditugu, ba, bueno, bizitaren lan monografiko desberdinak egitea, asetasun inkestak betetzea, argazki albunak egiteak, eta bideo bat eraikitzea, bideo bat egiten nahi da. Proiektua bi urtetakoa da, hasiera batean, gero ikusiko dugu jarraipena materiko egiten dela ez, baina nahi duguna da bi urte hauetako trajektoriarekin pelikula bat montatu. Proiektuaren hirugarren hanka, bat, bisitak dira, dugu dena zehaztuko, baina urte zara Ipareko Kataluniara joan ginenean, bagoza jo guztiak ikusi genituen, egin genituen, gehien bat ingurumenarekin lotutako aktibitateak ziren, baina baita ere historia eta artearekin lotutakoak, eta beraiek, Euskal Herri etorri zirenean ere, bagoza jo guztiak aste betean egin zituzten, eta guztiak ere kalkadorekin eta aurrutiekin oso eskibili ginen, baina pena merezi izan zuen, ba, hori dena. Gaurko aurkezpenarekin zen nahi da. Eta laugarren hanka, banketaren laugarren hanka hori, ba, evaluazioa. Evaluazio bat egin behar dugu. Zerena bat proiektuarena bere osotasunean eta bestea gure ikasleek egiten dituzten lan horiena. Frantses, katalan eta euskal dun ikasleak egiten duten lan. Eta horretarako Moodlek berak ematen dizkigu, aukerak ematen dizkigu herramienta. Eskubitik ireki baditugu gauza batzuterako, orain ezkerretik irekitzen dugu, eta badaukagu asetasun inkestak egiteko erramienta bat, nahiko erreza diseinatzeko, oso erreza betetzeko, eta botoi batean emanez, ematen dizuna ja estudio guztia egina. Aldi berean, azterketa moduko galdetegiak sortzeko aukera ere badago, plataforma, orduan, diseinatu genitu nahi bat eta bat galdera viajearenak kasu kontan, bidaiarenak kasu kontan. Gero, nola ebaluatu dugu proiektua, ba, irakaslekin bilerak eginez ere. Bilerak esaten dudanean beti Skypearen bitartez. Edo e-mailez bitartez, egun zer gauza ez. Eta gero, bueno, ba, egin behar izan genuen, ba, memoria bat, edo egiten ari gira memoria bat ere, ba, komunia trabajotero eskibidea zara, azaltzeko, ba, eskatzen. Eta interesgarriena ba, plataforma esartzea denez, bizi ikuspegi bat emango ditugu, hau da zean Moodleko ikastaro virtuala formatoa, hor daukagu aurkezpena hasiera, edo babesleentzako eremu bat, babesleak ere izan ditugu, gure bizitetan eta plataforma, denbora lerroak ikasleek sortu ditutenak, ikusten zuzenean, argazkiak, bideoak, jarrezte dugitarako lekua, eta jarraitzen du, luzea da ikastaroa, hemen hiztegia eta jolasak, infografiak, geografia, herbarioa, fauna, uraren jolasa eta bueno, gai ekologiko bazen plataforma esartzea. Plataforma honetan lehen esan dizuetan bezala, matrikulatuak eta dauzkagu kurso batean, hango ikasleak, hemengo ikasleak, hemengo irakasle batzuk, eta batzuk, ikastetxeko batzuk, eta hango beste irakasle batzuk. Orduan, bueno, gure plataforma kurso desberdinak daude, eta horietako bat, DBH4 kurso hori dago ziona, ba, ono, ba, ba, hemen ikusten duzue, hasiera batean, egin behar izan gero lehenbiziko gauz izatzen, ba, katalanez jartzea plataforma, zeskatu ziguten, frantsesa bat genuen, baina hemen klikatuta, ba, interfazea aldatzen da, eta barruko eduki batzuk, bai? Dugu. Hemen lehenbiziko atalea daude bueno,
zentroa eta gurearen webunekiko esteka, baita ere babesleen, bazkideak eta barren daude. Atal hau ez dute ikasleek ikusten, baina bai irakasleok eta hemen gordetzen genituen batak, bilerenak eta beste dokumento batzuk. Kuadro honetan, bi herrialdetako historia lantzeko zenbait egun eta jarri genituen. Eta urrengoan, adibidez hemen, honek arrakasta izan zuen hasiera batean, zer trukaketa virtuala izan da bisiten aurretik, ba, gure ikasleek eta katalanek ere, bideo batzuk prestatu zituzten. Hau ez da bidea. Zian ezagutzen gu, hor argazki baldin azaltzen zen hasierako diapositiban, diseinatu genuen, presentatu genuen, eta ezagutu ginen, Frantzin, bueno, Toulousen, bilera sari banaketaren egunean, ez ginelako gure artean ezagutzen. Eta hainbat ordu lanean, jagundakoa ginen. Eta gauza bera ikaslekin, ikasleak bidaiak egin aurretik, beraien aurkezpena, frantsesek gaztelaniaz, eta gureak frantsesez. Orduan bakoitzak bere bideoa zintzilikatzezun, eta ia dagoeneko nola bikoteak ia definituak zeuden, baina bata bestearekin harremanetan jartzez. Guillermo Sempeis, nací el 28 de junio de 1996, tengo 15 años. Vivo en Porvenir, cerca de la mar. Tengo un hermano que tiene 18 años, se llama Iván. Tengo un gato, dos perros. Tengo un hermano y un gato. Un deseo, se va a llevar. Bueno, este envidia, que para que lo busquen, este cosa va a ser que me suena. Txat modulo bat ere jarri genuen, baina ikasleak hemen elkarrekin komunikatu ahal izateko. Bestalde, egin genuen lan oso interesgarria, hasiera batetik, izan zen bi glosategi sortzea, bai, glosategia da modelia daukan moduletako bat, bat frantsesez, hango ikasleak erabili zutena, glosategi honetan irakasleak ematen zizkien hitzak eta beraiek definituak zituzten, eta irakasleak onartu arte eta puntuazioa eman arte, ba, ez diren ikusten, ezta? Gure gauza bera egin zuten, beti ingurumenarekin zer ikusia duten hitzari da, eta gero beste modulo ez estandar batekin egin zuen jolasaren modularekin, bat hartu basoiek erabilita, ba, jolas ezberdinak prestatu ditugu, irakasleak ba, praktikatzeko, bai, adibidez, da urkatuaren jolasa. Ja, zita dago kasu honetan, baina bat, zuko lastipikoa, baten daukagu definizioa, eta asmatuko da. Probatu behar ditu guizkiak, eta zei aukera, kasu honetan bost, zei aukera geratzen dira, asmatzen, bai? Itz zerberak erabiltzen ditu urtean jolas moduak, egiteko urkatuaren jolasa, gurutze grama, itz sopa, edo dakit zugeak eta eskailerak ere, a ver, ba, definizioa, definitutako hitza esmatuz gero, ba, lau punto aurrera, nugu inateke, eskaila batean egon ez gero ikotzen gera, zera sube batean egon ez gero zetsi, en fin, handa modul ludiko bat, ba, iztegi teknikoa, ikasteko, bai, baita sudoku bat, nun, matematikoki kalkulatu behar dira zenbake, baina baita definizioak ere, zera, irudi izkutua, edo, bueno, beste eskor jolaz batzuk, ezagutuko dute horra nahi ikasile esatiko entzat. Ideia da... Normalean, zer nahi zehaz, zer zutai konosekin, eta hori esitzen. Beste joku bat da erabiltzen duna definizio bankupea. Orduan, joku guztiak egin behar dituzte ez? Beraiek irak ikasi behar dute, ez dakit egun, da berrogeita hamar, hitzetako teknika, tekniko, biologiaren arloko hitz tekniko horiek, eta ikasteko herramienta desberdinak, ba hori egin behar diaz. Eta hor, bost minutu ingo ditut, ba, joku batekin, bihar beste bost minutu, eta beste joku desberdin. Hemen ikasleak, erirakasleren txura, okeratzen dugu. Eta gero, zera, definizioak asmatu behar ditu, kasu honetan, beti nes hori zenos konsekuentzia eta sentibia del hombre. Hombron, antropo, bai? Eta duan hemen, bak,
sortzen da, eta maoz de galdera kasmatzen bat ima ditu, eta pultan sartzen dira kaslea eta botatzen dut ditu. Baina maoztak asmatu dut. Eta, bueno, hori bezalako beste jolaz batzuk, hemen ere profesin baso de familia mantianito batzuk, irakasia, ikaslea, hain Bai, beste bat bat infografiak. Infografiak, diseinatu bat ditu nire infografi batzukin lanean aritu ginean batzute euskera zen ikaslekin, eta pentsatu genuen lan interesgarria zela ere frantsesera pasatzea horietako batzuk beraiekin elkar lanean ikusten. Orduan, infografiak ditu transizioen bat, ingurumenarekin eta energia berriztagarriekin loturiko gaietaz hitz egiten dutenak, eta transizio hietako bakoitza esan ginen ikaslei pantaila zuen bitartez tabla batean Word batean jartzen. Eta orduan hor terminologia edo esplikazio guztiak gaztelaniaz. Orduan gure ikaslek egin zuten itzuli Word horretan frantsesera. Lan pizka pixka bat frantseseko irakaslearekin koordinatuz, baina ja gutxi gorabehera hori bideratu zutenean plataformara igo eta ikasle frantsesak zuzendu gure ikasleak egindako lana. Hori onera bueltatu, eta gure ikasleak teknologiako irakaslearekin bat eginez, baia saltatu pixka bat, saltatu programa, eta sartu frantseseko parrafo horiek, eta azkenean gelditu zen, aurten egin ditugu bi infografia osoak, itzuliak frantsesera. Erabiliz esaten, beraien eskoletan, gai hori lantzerakoan, hango irakaslea. Beraz, lan bat, mosategiena, bigarren lana horren aipatu dut infografian. Hirugarren bat, potentea olatzetaren abuzitzela genuna ere da, herbarioa, herbario bat egitea. Gure ikaslekin herbarioa lantzen dugu, herbarioa da, dakizu bezala. Oztuak hartu, seio edo futbolisten zeak kromoen modura katxarro batean jarri, eta, bueno, alguna egitea. Azterketa bat egiten dugu gero ikaslekin. Baina pentsatu genuen zergatik esango ikaslekin egin herbario virtual bat. Eta ikusi gure espeziak eta beraien espezien arteko harreman dut. Orduan egin genuen zen ikasle bakoitzait, diseinatu zuten edo diseinatu genuen denen artean txantilloi bat, eta txantilloi hortan oinarrituz ikasleek egin zuten erabakitako posto landare baten fitxa. Zarako portafolio elektronikoa erabili genuen, Moodle-ekin lotuta da. Orduan ez genituen berriro matrikulatu behar ikasle. Orduan da herbarioa frantsesez gaztelania eta gona, angolandarek hemen golandare, eta berrogei bat, berrogei eta bost bat landare, ginegitea dortu. Aldi berean, erabiltzen, gero egudua zen landare horiek ikastea eta ezagutzea. Orduan erabiltzen dugu, Moodle-ek ematen digun beste herramienta bat ikasgaia izan aduena, entrenamientoa egitea. Ego, txerokaztu de landare bat, hemen batzun biologia analitunak zeudazki edo landare dian, zein da, Taxus, Aries, Larynx, Taxus, a ver, ¿qué pasa? Gracias. Susana, a ver, ¿qué pasa? Perfecto. Vale. Nadie es la lista, Susana. Sí. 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 Asunto, ara ikasgaiak egiten duena, horra amabos landare ditugu. Ez, posto azkia da bantaz turizka, duela kontura, ez da taxus. Vale, vale, atzera. Abies. Horregatik, egin dugu asmatu. Abies. Abies alda. Oso nago. Resumidaz. Pasatzen za bigarrenea asmatzen duzu, hirugarrena asmatzen duzu, laugarrena ez, kon, aurrera. Atzera, lehenengo lan berriko. Orduan, denak ondoin arte, bada lan egiteko forma. Eta gero dago galdetegi bat, azterketa bat. Azterketa egiteko aukea. Eta beste azken lana, faunako lan bat, espezie mehatxatuen fitxa batzuk ere egitzea, eta ikasi egin dute, frantxez egin zuten konkretu gilauz. Guk erabili dugu frantxezeko klasetan, frantxez irakaslearekin, herramienta. Gero, biziten ondoren, ikasle beren lan monografikoa biziten bizitei buruzko lanak hemen zera txertatu dituzte, plataforman ere, adibidez, hemen daukagu ikasle talde batek egin duen bere balorazio.
dena ba, parte hartu zuten ikasketzat. Prozesu osoaren aurkezpena, beste batzuek erabili zuten portafolio elektronikoa edo matar herramienta gauza bera egiteko, beste batzuek egin zuten PowerPointen edo horrez gain ere argazkiak ere hemen txertatuko egin zuen, txintetako argazkiak. Kargatzen. Eta evaluazio bukatu egiten dugu, bakarrikan esan erramientak ere evaluatzeko aukera ematen duela, eta erabili genuen evaluatzeko galdetegi bat, ikasleei galdetuz bidaiko gauzak, gero gainera inkesta modulo bat dauka, hori igual egitzen zu segundo batean, eta benetan bukatzen degula, eta horrek ototxo bat eman da, daukagu analizi. Galdera irekia, galdera itxiak, eta berak ematen du. Eta horretu, zuten gehazteneko argazkira, eta duratzen dugu, ez dela dena kulturik. Eta horrekin, bakarrikan komentatu, tresna telematikoen trukaketak aberazteko aukera eman dela. Gure trukaketa asko aberaztu da, konparatzen badeu, ohiko trukaketekin, tresna honi esker, aurteko kasuan. Eta ohiko bi asteko trukaketak direnak, hangoago ne astebete eta bukanea astebete, hori bihurtu egin dela ikasturte osoko ikasuan eta errenan. Eskerrik asko. Baina joan, tekniko? Baina gaur izten dugu plataforma, azken bertsioa pasatzeko, ikusten datorren astean ja berri izten martxan egon dela. Hiru berrikoitza, azulak, puntu egon. Gertzea.